Kaixo, kaixo! Ongi etorri Josep Antoni Aranberri Anitzeneara. Gune honetako protagonista bertsolaria eta euskararen eragilea izan zen. 19. eta 20. mendeen artean sekulako bultzada eman zion Josep Antonik gure hizkuntzari. Euskararekin lotura zuzena duen pertsona izanik, bere izeneko egoitzan Zenpelar Bertso Eskola, Lauaitzetara Euskara Elkartea eta Badalab hizkuntza berrikuntza laborategia ditugu. Hauek denak euskara bultzatzen dute, bere garaian Josep Antonik egin zuen bezalaxe. Orain gure txanda da! Hemen azpian euskaraldiko erronkan parte hartzeko informazio guztia daukazute. Animatu eta parte hartu! Agur!